Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Gutunak. Egileak, Anne Boleyn, Mary Wollstonecraft, Gustave Flaubert, Julián Gayarre, Harriet Wilson, James Joyce, J.R.R. Tolkien, Virginia Woolf eta Kapitaina eta Balea. Gaurko saioa apur bat berezia da. Lehenengo aldiz, erantzungo diolako entzule baten eskakizunari. Izan ere, gure podcastaren entzule Luistxo Fernandezek, iruzkin bat ez, 2 iruzkin utzi zituen Xerezaderen Artxiboaren blogean. irubebikoitz.blogak.com/IXALP. Elbidea oraindik ez baldin badakizu. Halako izan zen orduan Xerezaderen bozkarioa, hain dago eta koitadia ohituta erabateko indiferentzia eta isiltasunarekin, non eskaintza zuzena egin baitzion entzule horri, zuri zeuri ere egiten dizun bezalaxe, blogean iruzkinik usten baldin badiozu, eta eskaintza hori izan zen, berak nahi zuen uraxe prestatu eta irakurriko ziola Xerezadek. Bereziki, bere belarrientzat. Luistxo Fernandezek Flauberten gutun bat proposatu zuen, eta horixe itzuli eta irakurriko diogu gaur Xerezaderen Artxiboan. Are gehiago, gutun hori bakarti xamar geratuko zela iruditu zitzaigunez, beste 9 lagun gehitu dizkiogu, eta horrela, 10 gutuneko atal kuskuseroa osatzeko plazera izan dugu. Literatura, paregabeko koartada baita, Xerezadek bezala, inoren paper pribatuetan muturra sartzea maite dutenentzat. Esan bezala, 10 gutunek osatzen dute gaurko saioa. Urrenkera kronologikoan ordenatu ditugu, 16. mendean hasi eta 21. menderarte. Haien lotura bakarra, gutunak izatea eta egiazkoak izatea da, besterik ez. Beraz, denetariko tonuak eta gaiak aurkituko ditugu. Badugu amodio gutunik, opor gutunik, amorru gutunik, badugu sexu irrika gordineko gutunik, badugu suizidio gutunik, eta badugu email deliranterik ere. Entzun ditzagun bada, lotsarik gabe, mende desberdinetako jende desberdinen hitz pribatuak. Ikusiko dugu ez dagoela ezer berririk eguzkipean. Horrek gogorarazten digu, agian ohartarazi egin beharko genituzkeela gure entzule sentiberenak gure gaurko 7. gutunaren, James Joycek bere Andreari idatzitako gutunaren, eduki sexual gordinaz, eskatologia ukitu eta guzti. Haren ostean, gabon giroko gutun xamur eta multzu bat dator, temperatura igoera pixka bat bare dezagun. Eta orain, az gaitezen. 16. mendean gaude, Ingalaterran. Dama bat, eskritorioan jesarrita dago. Eskudantzari eta dotoreaz, ohar bat idazten. Anne Boleyn, Ingalaterrako Henry 8. 1527. Itzultzailea, Ana Morales. Aragoeko Katalinarekin eskonduta zegoela,
Henry VIII Anne Boleyn edo Ana Bolena kortejatzen hasi zen. Hala ere, Anek uko egin zion haren maitale bihurtzeari, bere ahizpa Mary aurretik izan zen bezala. Orduan erregea obsesionatu egin zen dibortzioa lortzearekin Anerekin ezkontzeko. Gainerakoa, jakina da. Erromako Elizarekiko haustura eta Ingalaterrako Elizaren sorrera, Anne Boleynekiko ezkontza, gizonezko oinordekorik eza, eta azkenik, Anne Boleynen ejekuzioa. Anne Boleynen gutuna Ingalaterrako Henry VIII, 1527. Jauna, errege handi baten gogo Augustoak, zeinari naturak eman dion gure sexukoenganako eskuzabaltasunez betetako bihotza, errege handi baten gogo Augustoak bakarrik ordain ditzake halako favore ikaragarriez, neska batekin izandako solasaldi xalo eta laburra. Berorren gorentasunaren aberastasunen altxorra agortezina bada ere, arren eskatzen diot kontuan hartzeko, apika ez dela berorren eskuzabaltasunaren adinekoa izango. Izan ere, halako solasaldi txikia, hain opari handiez aritzen badu, zer ezote du egingo beren obedientzia osoa berorren desiretara konsakratzeko prest daudenekin. Jaso ditudan sariak handiak izan da ere, infinituki handiagoa da adoratzen dudan erregeak ni maitatzearen posa, eta atsegine sakrifikatuko nioke bihotza, fortunak nahi izan balu, nire bihotza berorri eskainia izateko duin izatea. Erreginaren dama izendatu izanak pentsarazten dit berorren gorentasunak estimuren bat badidala, horrek parada emango baitit berori sarriago ikusteko, eta neure Espainekin ziurtatzeko aurreneko aukeran egingo baitut, naizela berorren gorentasunaren zerbitzari txipiena eta obligatuena, erreserbarik gabe, Anne Boleyn. Mary Wollstonecraftek William Godwini, 1786. Itzultzailea, Ana Morales. Mary Wollstonecraft, 18. mendeko idazle, filosofo eta emakumeen eskubideen aldarrikatzailea izan zen. Vindication of the Rights of Women idatzi zuen besteak beste. Bere eta William Godwinen alabak, Mary Wollstonecraft Shelleyk, zientzia fikziozko lehen novela idatzi zuen, Frankenstein. Mary Wollstonecraften gutuna, William Godwini, 1786. Bat gaueko zorionak, zure osasunean izan baldin badu, neure begitartean izan duen eragin bera, ez duzu arrazoirik betetasunera heldu ez izana deitoratzeko. Izan ere, gutxitan ikusi dut alako zu bizia neure azpegietan, nola gaur goizean, oroitzapen maitagarriek, gozamenaren gorriaz tindatu dizkidatenean, ilea txukuntzen ari nintzela.
Harriet Wilsonek Galesko printzeari, 1825. Itzultzailea, Ana Morales. Harriet Wilson 19. mendeko Britaniar kortesana oso estimatu bat izan zen, sexuko langilea gaur egungo terminoetan. Haren bezero izan ziren, besteak beste, Wellingtongo lehen dukea, Britania handiko zenbait ministro eta Galesko printzea bera. Harriet Wilson, Jane Austenen garaikidea izan zen. Harriet Wilsonek Galesko printzeari, 1825. Jauna, 50.000 bidea egitea, eguraldi kaskar honekin, zer eta gizon bat ikusteko, gizon horrek gainera ohiko hanka, beso eta atzamar kopurua badu, erokeria litzateke, onartu behar duzu, ni bezalako neska batentzat, miresle zinguraturik nagoelarik, beti prest daudenak edozein lekutara joateko, neure atzamar txikiari musu emateko oreagatik. Baina, frogatu albadidazu, nire aginduak betetzeko prest legokeen beste edozein gizon, baino pitxin bat hobea zarela, segituan jarriko naiz Londreserako bidean. Beraz, dama bati atsegin emateko ezer hoberik egin ahal baldin baduzu gizon arruntek baino, idatzi oraintxe. Bestela, aio, printze jauna. Ez dizut esango, zeurea, gau eta egun, argi zen ilun, lotsagabegia zarelako. Gustave Flaubertek bere editoreari epaitu zuten egunaren bezperan, 1857. Itzultzailea, Ana Morales. Gustave Flaubert 19. mendeko nobelista frantsesak Madame Bovary novela idatzi zuen. Horregatik, bera eta editorea auzitara eraman zituzten inmoralitatea leporatuta. Gustave Flauberten gutuna bere editoreari epaitu zuten egunaren bezperan, 1857. Iragartzen dizut, bihar, urtarrilak 24, nire presentzia sohoratuko dudala, iruzurgileen eserlekua, Zigor Auzitegiko 6. aretoan, goizeko 10:00. Damak onartzen dira. Ezinbestekoa da, lotsa eta gustu honeko jantziera. Ez dut inongo justiziarik espero. Kondenatuko naute, eta behar bada, zigorrik handiena ezarriko. Ordain estia nire lanerako, bultzada prestua literaturarentzat. Behar bada, egunen batean, aukera izango duzu kontu hauek enperadoreari kontatzeko. Adibidez, aipatu ahalko zenioke, zelan nire epaiketa izan den, bere agintaldian izandako doilorkeriari kergelena. Naigabetzen omen ditut,
sotana laburreko eta sotana luzeko jesuitak. Lehenengoak, nire metaforekin sumintzen dira. Bigarrenak, nire hizkera argiarekin eskandalizatzen. Julian Gaiarre tenoreak bere izeba Juanitari, 1884. Julian Gaiarre, 19. mendeko opera kantari handia, Erronkarin jaio zen, Nafarroan. Txikitan, artzaina, errementaria eta forjaria izan omen zen. Nagusitan, nazioarteko antzoki distiratzuenetan triunfatu zuen. Milango eskalan, Londresko Covent Gardenen, Parisko operan, eta bar, eta bar. Euskalduna zen, eta Madril, Bartzelona, Paris eta Italiako zeinbait hiritako funtzioen amaiera gisa, Gernikako arbola kantatu ohi zuen. Irakurriko dugun euskarazko gutun honek aukera ematen digu gaur egun desagertuta dagoen erronkariera dastatzeko. Eta dastatzea aipatuta, adi xehetasun mamitzu hauei. Gutunean aitortzen duenez, Gaiarrek 3 neska jaten omen zituen posterako. Eta pikotxo bat bidaltzen zien erronkariko neska guztiei. Dirudienez, pikotxo atximurkada zen erronkariko euskeraz. Julian Gaiarre tenoreak bere izeba Juanitari, 1884. Barcelona, 19 de diciembre 1884. Enetia Juana maitia. Eugenia xinda arro onki, kemen gaude anizko onki guziak, eta hori nola dago. Nahi dia xinkona itxasoaren ekustra, anizko handi da? Tia Juana, nahi badu, nik dut anizko deuri horrentako bidajearen pagatako eta kemenko ostatiaren pagatako. Ez du egiten kemen hotzik bat ere, xaten dugu kemen anizko onki, eta gero hartan dugu iror neskatzi postretako, eta gazte eta polit. Ah, ze bizia, tia Juana maitia, 10 urte txikiago bagunu. Goraintzi guzientako, eta piko bat neskatzi polit erronkariko guziat. Julian. James Joycek bere Andre Norari, 1909. Itzultzailea, Inigo Roque Eguzkitza. James Joyce, 20. mendearen hasierako idazle modernista irlandarrak, Ulises novelan egindako alarde teknikoarekin irauli egin zuen literatura modernoa. Garai batean katolikoa izan arren, Joycek laster abandonatu zuen erlijioa. Ezinezkoa zitzaidan bertan jarraitzea, nire naturalezaren kontra zijoan, esan zuen. Joyce hil zenean, apaiz bat saiatu omen zen, haren emazte Nora Barnacle konbentzitzen, elizkizuna antolaz esan. Nora Barnaclek esan omen zuen, ezin izango nioke alakorik egin. Joycen gutun hau, Nora Barnaclei zuzenduta dago.
Dublin, 1909ko abenduaren 2. Zureganako maitasunak modua ematen dit zure begietan ispilatzen den betiereko maitasun eta samurtasunaren espirituari otoitz egiteko. Edo zu nire azpian hartuta, zure zabel leun horren gainean, atzetik larrua jotzeko. Txerri batek txerrama estaltzen duen bezala. Zure uskiari darion kiratzean eta izerdian loriatuz. Zure soineko altzatuaren irekiduran, neskatilak ulero zurietan, matrail gorrituetan eta hilena hasian loriatuz. Modua ematen dit oro bat, errukizko eta maitasunezko negarretan urtzeko hitzik sotilenaren aurrean. Zureganako maitasunez dardaraka hasteko aireren baten zenbait akorde edo kadentzia entzutean. Edo zuri itxatxita etzateko, sentituz nola ferekatzen eta igusten dituzten zure atzamarrek, nire koskoiloak, edo atzetik nirekin katigaturik, nola xurgatzen duten zure espain beroek nire sakila, burua zure hanka lodien artean estututa daukadala, eta eskuekin zure ipurdiaren kuxin biribilari heltzen diodala. Zure aluaren marra gorria gozez miarekin miazkatu bitartean. Irakatsi dizut ia zorabiatzen nire ahotsa entzuten duzunean, nola abesten edo murmurikatzen dizkiodan zure arimari biziaren grina, samina eta misterioa. Eta oro bat, irakatsi dizut Espainekin eta miarekin keinu satzuak egiten, lizunkeriazko ukitu eta zaratekin nik itzikatzen. Eta are, ni aurrean naizela gorputzaren ekintzarik lotzagarriena eta lohiena egiten. Gogoan alduzu nola egun batez, altxatu zenuen arropa eta utzi zenidan zure azpian etzaten, gora begiran esan nola obratzen zenuen. Gero, hainbeste lotxatu zinen, ez zinen ausartzen ez da begietarazo egitera ere. Nirea zara, maitia, nirea, maite zaitut. Arestian idatzitako horiek, erokeria basatizko une bat edo bi baizik ez dira. Nire hasiaren azken tanta isuri berritan, amaitu aurretxoan, oldarrean datorkio nire arimari zureganako egiazko maitasuna, nire bertsoetako maitasuna, nire begiek zure begi bitxi xarmantei dieten maitasuna, espeziezko haize bat balitz bezala. Nire bustana oraindik bero eta tente dago, azken joaldeagatik ikaraka. Himno atsegin bat entzuten denean, gero eta ozenago, gorespen samur eta errokizkoan, nire bihotzeko kalostrape diztiratzutik. Nora, maite lastana, nire begi goxoko eskolan eskatila lotzagaldua. Izan zaitez nire puta, nire maitalea, nahi duzuna, nire maitale onanista, nire putatxo gozetia. Beti izango zara, egiko basalore eder nirea. Lore, euria ze, urdinilun, nirea. Jim.
J.R.R. Tolkienen Gabonetako aitaren gutunak. 1925. Itzultzailea Jason Larrinaga. J.R.R. Tolkien Eraztunen jauna liburu mardula idatzi zuelako da ezagun. Lau seme-alaben aita ere bazen. Gabonetan, 1920tik 1953, gutunak idazten zituen haientzat, Father Christmas edo Gabonetako aitak idatzitakoak zirela itxurak eginez. Gutun horietan, Gabonetako aitak bere eta bere laguntzaileen abenturak kontatzen zizkien umeei. Tolkienek eskuz kolore desberdinetako tintak erabiliz, eta Gabonetako aitaren idazkera dardaratiarekin idazten zituen gutunak. Gutunik gehienek marrazkiren bat eukitzen zuten. Tolkienek gutunazalak eta ipar poloko zigiluak eta zigilu markak ere diseinatzen eta marrazten zituen. Irakurriko dugun gutuna, 1925koa da, eta John eta Michaelentzat da. Christopherrek urtebete baino ez zeukan. Gutunak istripu baten berri ematen digu. Mila 1925ko Gabonak, Itsas Labarreko etxea, munduaren gailurra, ipar polotik gertu. Nire mutilaztanok. Aurten, zeharo lanpetutan abil. Eskuko dardara inoiz baino handiagoa da pentsatzen dudanean, eta enabil oso aberatz. Izan ere, gauza izugarriak gertatu dira, eta opari batzuk alferrik kaldu dira. Eta ez dut lortu ipar poloko hartzak niri laguntzerik. Eta etxe aldatu behar izan dut justu Gabonen aurretik. Hortaz, susmatuko duzue zein egoeratan dagoen dena eta ikusiko duzue zergatik daukadan helbide berria eta zergatik ezin izan dudan biontzat eskutitz bat besterik idatzi. Honela gertatu zen dena. Azaroko oso eguna ezetzu batean, nire txanoa egaz joan zen, eta ipar poloaren gailurrean katigatu zen. Ezetz esan nion, baina ipar poloko hartzak gailur zorrotzera igo zuen txanoa ekartzeko, eta horrela egin zuen. Poloa erditik apurtu zen, eta nire txeko teilatuaren gainean erori zen. Eta ipar poloko hartza zurotik jauzi zen egongelara, nire txanoa sudur gainean zeukalarik, eta elur guztia teilatutik barrura etorri zen, eta urtu egin zen, eta zu guztiak itzali zituen, eta urtengo pariak biltzen ari nintzen despentsetara sartu zen. Eta ipar poloko hartzak hanka bat apurtu zuen. Orain ondo dago, baina inbeste azerretu nintzen berarekin ez didala berriro lagunduko esaten baitu. Nik uste dut umore txarrean jarri dela, eta datozen Gabonetarako pasatuko zaiola. Marrazki bat bidaltzen dizuet, istripuarena eta ipar poloaren gaineko Itsas Labarreko etxe berriarena. Etxeak despentsa ederrak dauzka Itsas Labarretan. Jonek ezin badu nire idazkeraz zahar eta dardaratia irakurri, 1925 urte baita euska, aitari eskatu beharko dio irakurtzeko. Noiz ikasiko du Michaelek irakurtzen eta niri gutunak idazten. Maitasun handia biontzat eta Christopherrentzat, bere izena nirearen antzekoa da eta. Hori da guztia. Agur, Gabonetako aita.
Virginia Woolfen suizidio gutuna Leonard Woolfe, 1941. Itzultzailea Ana Morales. Hogeigarren mendeko idazleen modernista britainiar handienetako bat izateaz gain, Virginia Woolf funtsezko erreferentea da feminismoaren historian. Farorantz eta Orlando nobelak idatzi zituen, bai eta A Room of One's Own entsaioa ere. Azken honetatik ateratakoa da honako esaldi hau. Fikzioa idazteko, emakume batek, dirua eta gela propioa eduki behar ditu. Woolfek bere buruaz beste egin zuen 1941. Virginia Woolfen suizidio gutuna Leonard Woolfe, 1941. Mila bederatziehun eta berrogeita bateko martxoaren 28. Berriz zoratzen ari naiz, ziur nago. Iruditzen zait, ezin dugula berriz ere, onelako trantze izugarria pasatu. Eta oraingoan, enaiz nire onera etorriko. Ahotsak entzuten hasi naiz, eta ezin naiz konzentratu. Beraz, nire ustez egokiena dena egitera noa. Izan liteken zorionik handiena eman didazu. Alde guztietatik, inor izan daiteken guztia izan zara niretzat. Ez dut uste bi pertsona zoriontzuago izan zitezkeenik, gaixotasun izugarri hau azaldu zen arte. Ezin dut borrokan jarraitu. Badakit zure bizitza hondatzen ari naizela, ni barik lan egin ahal izango zenukela. Eta egingo duzu, badakit. Ikusten duzu, hau ere ezin dut ganoraz idatzi. Ezin dut irakurri. Esan nahi dudana da, nire bizitzako zorion guztia zuri zor dizudala. Ikaragarrizko pazientzia izan duzu nirekin. Eta izugarri ona izan zara. Hori esan nahi dizut. Mundu guztiak daki. Inok salbatu ahal izan banindu, zu izango zinen. Dena joan zait, zure ontasunari buruzko ziurtasuna izan ezik. Ezin dut jarraitu zure bizitza hondatzen. Ez dut uste, bi pertsona gu izan garen baino zoriontzuago izan zitezkeenik. Virginia. Hogeita bat garren mendeko email anonimoak. Kapitaina eta balea. Nork, kapitaina. Nori, balea. Gaia, triste.
Kaixo nire balea maitagarria. Ze modu zaude? Igande gaua oso tristea izan zen zure gorputza gabe. Eta arratsaldea ere bai. Eta gainera, gaur istripu izugarria izan dut. Bitakorak aieran idazteko erabiltzen dudan luma, nire luma maitagarria, jauzi egin zait, puntaz jauzi ere. Hilda dago, ez dago zereginik. Ia, besamot sentitzen naiz. Zelan zaudezu? Espero dut, irribarre argitzu hori ezabatu ez izana. Kapitaina. Erantzuna. Nok, balea. Nori, kapitaina. Gaia, re, triste. Kaixo nire kapitaina. Triste ez, mesedez. Ez. Ikusten nola ezaren matasetan sartu behar. Esan nizun. Ez egon triste, mesedez. Asko sentitzen dut lumarena. Bai kasualitatea. Aurreko astean aipatu zenidan zenbat maite duzun, eta orain hau. Zerbaiten seinale haute da? Ikus dezagun. Begiratuko dut nire presagioen entziklopedia ilustratuan. Ia utz ikusten. Hementxe, 187. orrialdean. Kopiatuko dizut. Luma, erorketa. Luma bat puntaz erortzea, dela luma estilografikoa edo antzara luma klasikoa, edo izkriatzaren zereginetarako usatzen den beste edozein hegaztirena, augurio onaren edo augurio bikainaren zantzutzat jo izan da antzinatetik. Horren hainbat adibide ditugu testu zaharretan, ala nola, Indiako Upanishad direlakoetan. Esaterako, Adi Shakara Bhagavad-padak, egun batean eguzki galdatan meditatzen zegoela, halako batean loak harturik jausten utzi zuen bere gogoetak idazteko erabiltzen ari zen luma. Bizati eginda geratu zen, eta Adi Shakara esnatu eta lurrean ikusi zuenean, segituan azaldu zitzaion gogoan, eguerdiko eguzkia baino argiago, Brahmaren ezbitasunaren ideia. Izan ere, hala nola lumak bizirudien naiz eta egiaz bat eta bakarra izan, ara non gauza bera gertatzen zen Brahmarekin. Honek, lehen begiratuan, uskeria eman lezake. Baina Adi Shakarari bere beziko poza eman zion, eta deskubrimendua ospatzeko, egun horretan bertan oilasko bat jatera joan zen. Hori, ahaztu gabe gertaerak fama handia ekarri ziola Upanishaden zale diren pertsonen artean. Seinalaren ontasunaren beste adibide bat, Septuaginta deritzon testuaren sorreran aurkitzen dugu. Hau da, Bibliaren hebraierazko testutik koine grekora egindako lehen itzulpenaren sorreran. Dio tradizioak, 71 gizon jakintzuk nok bere aldetik, ekin ziotela testu sakratua grekora itzultzeari. Guztiak ere beldurrak zanpaturik, ondo ezaguna baita, traditore adagioa. Eta kasu honetan, atasa askoz ere arrisku handiagokoa baizen, aintzat harturik bai testuen garrantzia eta bai ejertzitoen jainkoak batzuetan izaten zuen umore petrala. 11 egunez lan neketzuan jardun eta gero, azkenik gizon jakintzuak bakoitza bere kubikulutik atera ziren eta itzulpenak erkatu zituzten. Lana jainkoak inspiratua baldin bazen, guztiak fidelak izango zitzaizkion hebraierazko jatorrizko testuari, baina aldi berean berdin-berdinak haien artean, azken marratxoraino. Aurreneko 60 azterturik,
gizon jakintzuak bombatxoetan sartu ezinik jarri ziren posaren posez. Itzulpen guztiak berdin-berdinak ziren, haintza jaunari, miraria kumplitua zen. Han zeuden gizon jakintzuak elkarri bezarkadak ematen eta prodigioa hidroestiko patxo batzuekin ospatzen, halako batean 71. kubikuloko atetxoa zabaldu eta barrutik azken gizon jakintzua atera zenean. Agure ximel eta ihartu bat, beti berandutzen zena denerako eta arazoak sortzeko fama zuena. Begiratu makurrekin, gainerako gizon jakintzuek itzulpena hartu zioten eta besteekin elkartu zuten. Bihotza galdurik ikusi zuten 71. gizon jakintzu malapartatu hark modu diferentean itzulia zuela Genesearen liburuko 22 bertzikuloa. Esan beharrean gainerako guztiek bezala, Jainko jaunak egin izan zuen beraz gizona lurraren oretik, eta begitartera eman izan zioen bizizko ufako bat, eta gizona egin izan zen berarima bizian. Jainko jaunak igorri zioen beraz Adami loaldi bat, eta los aguelarik kendu zioen saiet zezur bat, eta haren orde ezarri zioen aragia. Eta Jainko jaunak Adami kendu zioen saiet zezurretik egin zuen emaztekia, eta erakarri zioen Adami. Alproja horrek beste hau itzulia zuen. Jainko jaunak egin izan zioen beraz gizona eta emakumea lurraren oretik, eta begitartera eman izan zien bizizko ufako bat, eta gizona eta emakumea egin izan ziren beren arima bizian. Jainko jaunak igorri zien lurrean etxateko alako gogo bat, eta etxan zirelarik batak bestea erakarri zuten, eta alako kilikak egin zizkaten emaztekiak eta gizonak batak besteari, nona antzi baitzitzaien jainkoa ere bazenik, aldi horretan bederen, eta biziki untsa igaro baitzuten tarte batez zantxe, gozozko baratzean. Naturala denez, 70 gizon jakintzuak zutan jarri ziren tamainako desbideratzearekin, miraria lurrera botatzeaz gain, espaitzuen gauza honik iragartzen beren aginte bizardunaren etorkizunari zegokionez. Gainera, hidroestia goxo zegoen, eta han ez zegoen bat ere gogorik ospakizuna bertan bera usteko agura jo ez gauza baten senilitateagatik. Ez bat eta ez bi, lehen zenbakidon gizon jakintzuak, luma ostu zion disidenteari, lurrera puntaz bota eta ostikoz jo zuen txiki-txiki utzi arte. Horrek eragotzi egin zion 71. gizon jakintzuari itzulpena sinatzea, eta horrela desautorizatuta eta apokrifo geratu zen betiko. Badaezpada, 70 gizon jakintzuek puxikak arindu zituzten itzulpenaren gainean, guztiz desitxuratu eta erabat irakurrezin utzi arte. Horrela bururatu zen azkenik Septuagintaren miraria, eta izen hori xartu zuen Bibliaren itzulpen greko kanoniko horrek. Bertatik abiatu zen gero San Jeronimo, bere latinezko bertzioa, hau da, Vulgata, egiteko. Historioaren bukaera honen abantailak begibistakoak dira. Batetik, itzulpen grekoaren izena askoz ere txukunago eta erabilerrezago geratu zen. Zalantzarik ez da, Septuaginta esatea askoz errezago eta distiranteago dela Septuaginta prima esatea baino. Eta bestetik, aukera eman zien kontaezinezko itzultzailei, arraza anonimo eta anodinoa inon alakorik bada, historian zehar beren buruari ilustre pixka bat emateko eta loria minututxu bat izateko sarao eta bileretan. Kontatzen dutenean, aire doktoral batez, beren lanbideren historiako kapitulo mirakulutzu hau. Ikusten kapitaina, esan dizupa, luma jaustea presagio ona izan da. Esaterako, gaur jakin dut ikasturteren hasiera beldurgarria, bere bilera, ikasmaterial eta barrekin, aurten ez dela izango irailaren 7 arte, eta bestetik, 2 sarrera oparitu dizkidate antzerkirako. Etorriko zara nirekin asteburu honetan?
musu txorrota bat bidaltzen dizut, uretan nabilela, plisti eta plasta. Balea. Entzun dituzu? Gutunak, egileak, Anne Boleyn, Mary Wollstonecraft, Gustave Flaubert, Julián Gallarre, Harriet Wilson, James Joyce, J.R.R. Tolkien, Virginia Woolf, eta Kapitaina eta Balea. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 www.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!